dano, ezko gaben egoteagatik, bat zuen, egun aldaketa izan zara arantxara burugatik, eta, bueno, gaur ezkerrek eman bertiogu, urtero bezala, Xabier Alberdiri, hemen egotea. Bueno, ia ba, Xabier Alberdi jorratuko duen gaia izango da, Elkanoren bigarren bidaia eta heriotza. Eta, bueno, Xabierri buruz, ia ba, historia lizentziatua, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta 2006-tik aurrera doktoratza atera zuen. Itxas ekonomia eta da bere lehentasuna, eta ikerketa hildoa. Asko publikatu du, eta horien artean aipatuko dizut lehenbizi tesiana, eta honetaz hitzen genuen, uste dut, konfliktos de intereses en la economía marítima guipuzcoana durante la Edad Moderna. Gero honetaz bai, ikerketa egin zuen, Elkano eta Burgengintzan oinarritutako gaiak. Eta horrez ikasi genuen. Eta aipatu berra dago, nola ez, bere liburua itsasoari zo, Euskal Herriko talaiak eta Zeñero, portuak, zeñero hori den, ez dakit kintzait ikastia. Bueno, eta esan berra dago, gaur egun gero eta garrantzi gehiago ematen zaiona, Elkano figurari Madaiasen bidaian izan zuen partaidetza eta azkenean helburura berak eraman zuelako. Eta bukatzeko, beste apunte batzuk, Xabier buruz. Bueno, Albaola elkartearen ikerketa saileko zuzendaria da, eta Donostiako Itxas Museoko zuzendari zientifikoa. Elkano Fundazioko aholkularia, eta hainbat ikerketa historiko eta arkeologikoako garaile izan da, zehazten zerbitzu kulturaleko enpresaren bitartez. Eta horren atzeko zaurrean, lehenbizi hau esan behar nuen, baina primavera, la sangre altera, bakizueto. Bueno, lehenbiziko, Elkano museoa irekidaketarian, txikia izan arren, polita ikusteko, eta Elizak merezi du, eta ordu nahi genuen orain egin, baina ez du astirik eman, eta datorren kursuan hasiera egingo du, Xabierrek lagunduta. Gero, Bordeleko bideira, apuntatzeko, bueno, gaizki bilegia fetxakien, egia esan, lehengo astian greba eta jai eta agentzi batek antolatzen du eta epia jarri zigun istu indata zabaldu du azte bete. Orduan, ortegun arte izena dago emateko. Informazioa WhatsAppez dago, eta baita ere WhatsAppez apuntatu daiteke edo hemen bertan. Eta gero denborakin izango dugu, maiatzaren 23an, opera berria izango dela aukera Bilbo. Pentsatzen hasteko, kotxeak, azken aldian kotxean funtzian jende gutxi juntatu zarako, eta kotxean nola antolatuta hori dena, gara jakiteko. Eta hauain, Xabierrekin, hasi. Hala, eskerrik. Egun hon, eskerrik asko, eta, esan berdet, kategorizio naula, nire unibertsitateko irakaslea. Horrik ikusten, bideak kasu gutxi bertzaio. Honea, joan hori niotzizkizu, ez, gauza dian bezala. Eta gaina, biria eman di gaina bere zeak, bere aurkezpen horrek, esan du beste gauza bat, eta, markatzio bere eskat, unin da, baina, bat atroz berriz. Ez da, zure kontra ez garatelako, zure gizatu nahi detelako, baina biria errestu jasuz, dirazi nahi du gai honetatik, betiko lelo honekin gabetza bueltaka, Elkano ez ezaguna da, ez Elkano bea ez ezaguna da, baizik eta, orokorrian gure historiakin, eta batez editxas historiakin zer dialakain gauza ez ezaguna ditugu. Ez ezaguna ditugu, distortzio pila bat dago konplikare. Eta distortzio horietako bat, gotxe bertan,
aitatu duzu nola Elkano lortu zula Magallanesen helburuak bukitzea. Eta hori ez da egile. Hori da, esateana, eta irakurtzeana, eta mundu guztian esateguena, eta guen Trumpek kolonei jarri jo bezala zean, dena jarreko Magallanesen, jarreko guan Casablancako zean, jarri dieta, kolonei guen monumentua jarri bere diola, eta, beste jarreko jo Magallanesen, zer gari da, bezalako munduari buelta emateko idea egizuna, Elkano zan, gizajo bete gara bat, bukaen almentzion hori ez da egilea. Eta, hori da arazoitako gara izuzen, zerrarian Elkanon izten ezagutzen, dalako, subenterri bat, benetan burua eta zere burua beste bat zan, Elkano zan, gizajo pastel bat, bizeona, basakin konfila manejatzen, eta, mundu buelta eman ziren. Gauzak ez dira. Eta horren behin eta berez, Elkano ikusitzen biharrian gaude, tamalez. Batetik posgarria berko luke, ez dakit posgarria, berietik jutzaren bosteungarren urte hurrena goraipatu berre. Baina, horkin gaude, ez? Eta gainera, batez ere, espedizio hau, bigarren espedizio hau, guandik ez ezaguna da. Zan ere, Elkanoren papera, lehen mundu bidan, gutxietzea eta bastartua, bigarren mailan jarria baldin bada, bigarren espedizio honei dagokionen kontutan, guandik gutxi dio. Eta zergatik, bi arrazoi dabe, ez? Bete hori guztiak aparte, beste hori guztiak, ez da ikatueten distorsio hori dia batean heredatuak, ez? Zotan, alperrako, erosuak izategea, ez? Eta zertu berrian, gauza, biztipuzko egidatetik gogortzen, apuntu biharrian, ikeitu guztotan, beste batzu egizantakoak errepikatu. Eta honek ez da balin bau ala izangoa, gure aurrekotan anak ezan balin bau ala izangoa, gila berdaden bada, zergaria, gure aurrekoa gara, ez ordan Kano Castillo eta jende horiek esan zituen, guendala gila berre urte, ontzat hartzen duen, eta kito hori, eta bestetik noski interesatu. Dudik ez, eta hortan sartuko, baina evidentia da, guztiak izakasuek, historia gaztenean errelatu bat egitzeu, o historia da jo errelatu bat egitzen ditugu, eta, klaro, ikusi bestiak izakasuek gaur eguneko Espainiako politikan, errelatuak ze gatazkak sortzeitun. Bateko da bestekoen aldia partian da, zenek errelatuaren jabetza zenek dakan eta hor da betzaran ez, txerri burukan, hori guztiaren hor da hau, ez? Azkenean historia da erraminta bat, eskotan, boterea edo botere desberdinek erabilizak dutena interes jakin batutago. Eta bagoitza gondori dira batean eta. Eta, Elkanoren mundu biraren mendeurren horretan, hainbat kontu ikusi zian, eta nire garbi izango, nazka ematea nioko kontuak esan eta irakurri zian. Nire pina da irakurri. Hain beste anioz, bastarrian lagatzeko duguaren ematezun, han eta hemen, entzun eta antzian kontu egin. Hori guztia gain, Elkanoren bigarren bidai hau, nolabait bi gertakariren itzalian gehatu da gainera, ez? Batetik nolabait Elkanori gloria eman dion, gaintza eman dion, ekintza hori onartzen joenen artean benetik da lehen mundu bira. Lehen mundu bira da, piramidearen gailurra. Orda, bigarren espedizio hau, bigarren bariako kontu bat bezala ikusi da eta geratu da.
Eta gainera, zer gertatzen, bigarren espedizio hautan, Elkano bea hil ditzala. Orduan, ez lortu esango dute bidai hau bukatuta berriz bueltatzia, eta esatia, hauta hilde. Ez? Ez zuen lortu, Urdaneta etorri zan bezala. Eta diario bat idatzizun. Eta diario hori da, adibidez, bigarren bidai honen buruzko informazio iturri ederrenetako bat. Ez? Bueno, ez zan hori gertatu. Elkano bidea geratu zen, eta hori da beste gertakari bat, nola bai, itzala. Itzala, bigarren espedizio honen. Eta aurrekariak ja pixka bertarrela hau ekarri zuen ikusteko ja 17. mendian Betaiko elizan dago, hilarri hau jarri zuenean, hilarri hau jarri zuen, bai, 1671 ikuste zuen, ez? 1671an indako hilarri bat da, eta hilarri honetan aitatzeana da, hain zuzen, mundu eguetan ziola. Ez da hemen bigarren bidaia buruzko ezer aipatzen, que fue el primero que dio vuelta al mundo con el navío La Victoria. Y en memoria de este héroe y animoso mandó poner esta losa. Hemen ez da ikutzen, gero bigarren bidai batean ozeanoan erdian izanik eta dago kontinentezte. Hori da. Eta ja, Elkano hilda, 150 eskasia hildako monumentua, Getaria. Ez, orduan, hori da, nola bai, gertakari honek itzain ematen. Elkanoren bigarren papel honek. Eta horretia zerretik bigarren bidaia. Gure aguna zana, minutik eskorra genianian da kontatzi zizkigolako kontua era zeharena uileak eta gertaera nahi izatea egitu da. Kontatu gertaera eta kontatzi zizkigu balianak eta gero Elkanonare kontatzi. Eta Elkanon bigarren bidaiaren arrazoia ditu behar nola kontatezun. Nun bai mundu eguelta eman zion, Elkanon eta etorri da. Mundu eguelta eman da, eta iritsi zanean ala esan dut, mundu eguelta eman ditu, eta inorri siniztenez. Siniztenez, orduan, ez bezu sinizten bat, berrez emako joko. Eta orduan, zirentzat, bigarren biaje egiten, bigarren biaje hortan hil. Bitu, gauza nola kontatzean, hori da, ilegitxian gazo nun, unitu bat. Bigarren bidai honen arrazoia eta zergatik Elkano hiltzan bigarren bidai honetan. Baina, hori baino lehenuo, eta lehenu esan ditu Magaliak zen kontu horiek eta berriz ari horreik iraka, zergatik indian izan zuen Elkano gure mundu biragize hortikan hasi berko genduke. Zer, lehen mundu bira inberro hori, ite hori, espreski erregiak bere agindutan galazitako kontu bat zen. Magalianesek eta Falero firmatu zituen kapitulazioak, hau da, baldintzak Carlos Erregiakin, baldintzarekan erregiak argitak garbi izan zion, etxeazte sartuko Tordesillas-ko itunaren arabera, Portugalko jabetzakuak edo Portugalen eragintekuak zian uretan. Horretzaz bezartu. Zuen helburua da, mendebalde leruz unaz, ekialderako bide bat bilatzea. Hori da zuen. Zuen helburua ez da Portugaldaren terrenotan sartu eta tratukelan egitzea. Ez. Zuen helburua da, Portugaldarrana izan, hau da, Kastiliari izendatutako eremu horren barruan itxasbide bat zabaltzea. Junetorriko itxasbidea. Juteiak bakarrik antzituztako bat egin. Ni jo naiteke eberestea. Baina, espanaiz jetxiko, ez da joren teratu. Hangeratu gora ez, momia bat angoian, eta txito.
Xabier Alberdi ez da jun, ez da jetxita esateko izan dala. Bueno, hau antzeko zerbait da. Eta etorri. Bueno, kontu hori da, ez? Zergatik mundu bira hori? Mundu bira hori da espedizio horrek behin frakasatu dunean, gauzak esan inbertia, Magallanezen espedizio izan zen frakaso bat, frakasatu intzun, hau ez dira sartuko arrazoiak zendian, hainbat arrazoi dira, baina frakasatu intzun. Bere helburutan frakasatu intzun. Bere helburua zen, zendiatik gerten, Amerika itzuli buratu, Pazifikoa zeharkatu, Indietara, Moluketara iritsi, itxasontziria hiltzez da, piperbeltxez da, abarrez, bete, eta jundako lekutik itzuli. Hori izan, bere helburua. Eta biderik zabaldu, hemendik aurrea hori, trafiko hori, merkataritza hori, egin ahal izateko. Portugaldarrek, beren eremutik ite zuen bezala. Eta hor, frakasatu ditu. Eta iristeia Moluketa, biontzikin, ala da ezen biontzi horiek, eta egoera hortan, momentu hortan gainea, espedizioaren egoera hortan ja, Elkano da, esango genduke, hor daun, espedizio hortan daun, buru nagusia, eta Elkano garbi ikuste du jainak hau. Nahi deun hori lortzeko, gu gaben egoeran jainak hau. Eta egoera horren aurrean hartukoan erabakia da, bi ontzi horiek, bi aldetatik saiatzea bueltatzen. Eta bea Victoriakin etorriko da, hain zuzen, erregeak gadazitako eremutik, hau da, Portugaldarren eremutik barrena, bueltatukoa, hau da, legez kanpo, horregatikan saiatukoa lurrik ez ikutzen, saiatukoa hori guztia ali izan ezkio joaldi bat egiten, geldialdi gabe, azkenian goziak eta egoera, behartuko ditu Cabo Verden geldialdi egitea, elgirok zakorra eduztanetik izatea bezala. Tidoretik Cabo Verdeaino, errezatea, geldialdi egin gabe. Lurrik, antik lurrian jarri. Eldu, itxasontzi kaskarrak. Estontzia, Trinidad, baita eran zegoela, eskotan askute du Trinidad egin zeletxe pasazan. Trinidad, bialdu zuen beste aldetik. Trinidad, bialdu zuen beste aldetik, nundik saiatu zen Trinidad itzultzen, nundik. Horrek ustea, nola, Elkano, bere buruan badaki mekanismo, hau da, ozeanoen korronte eta aire masen funtzionamentuaren berri, bere buruan beak eskema orokor bat badaka. Ze itxasontzi hori bialduzun, ikanantean. Bialduzun, hor ditu. Zer nahikan, tropikotatik iparaldea hotzeulako mendebaldeko izia. Gu bizilean eremuan, gure haize masa nagusiak, egoizia, gure egoizia ez dato zerik. Senegaldik, gure egoizia da, pixkat zeharka sartzean haizia, baina da, mendebaldeko izia. Gu etortzegun. Haizia da, mendebaldetik, ozeanotik datorren haize hori. Horiek, harrapatzeko, hilogarra gure latitudetara. Guretze zuen, tropikotatik, iparralderantz, berda, haize horiek eta korronte horiek hartzeko, ozeano hori handik horuntza zeharkatu izateko. Guretzen dezuen. Baina, askotako zaren bizkartzea dira. Eta, Berlina ere, zunaz matu, hainbat, iztirri izan zituen, inerasiko hori zehatzen, eta voltatu berriz, Moluketara, eta han, azkenean, Portugaldarrek harrapatu ditu. Hori ez dugu estudiar, ze oso importantia da. Hau da, mundu ira,
behar bat biak izan zuen Elkano, baldin eta Gaztelako erregia enteratuan izateko, iritsi gehala, iritsi litekeela, eta gaina Tidoreko erregiakin hitzarmen batzuek sinatu ditugula. Eta hitzarmen horiek ekarri goitue. Ulertzen? Ze, eskotan, baita ere, eta irakuteganean, hor aitatu duen eta irakuteganean, han ikusi duzue, odeu. Eskotan, ikusten ditugu, Indonesiako eta jende horiek, baita ere, hemen dano gure motxila gara. Beltza, ben motxila gara, beti beltz bezala ikusi ditugu, eta behar ikusi dituen txuri ditu. Motxila horren barruan, dakau, ikuspegi bat gainuntzeko guztileari buruz, munduko gainuntzeko biztinleriari buruz. Eta, eskotan, intentatu eta begiratu ditugu beste lurralde horietako jende horiek, aurreko horretatzen bezala, el buen salvaje. Salvaje batzuek, gizarro batzuek, que no se enteran de la fiesta, algunos meros sufrientes de la historia, eta txuriak gara, haie biztatzea, haie urra ematea, haie biztakizeitea, eta haie gizarro batzuek zara, induela, egurre jaso, eta kito. Hau da bete haula. Bete haula. Kasu batutan bai, baina beste batutan ez. Eta kasu honetan ez. Tidore eta Ternate. Zian, Indonesiako bi talasokrazia. Eta talasokrazia da, ez izan dira, ez? Indonesiakoz, itxasuen kreencia indarren poder. Hau da, itxasoko, Indonesiako itxas eremu hartako bi potentzi nagusiak zian, Ternate eta Tidore. Momentu hartan. Hemen, Europako baizkar hortan, momentu hortan, Portugal eta Kastelia zian eseraxi. Eta Kastelia eta Portugal, beharen artean, mokoka, bidiak, Tordesillas, Guantikan, Urubiarek, hori zuenak, Ternate eta Tidore berdin. Eta Ternate eta Tidore zuden altaren arteko gerran. Eta gerra hortan, itxizianean Portugaldarrak, iristea Portugaldarrak, ara, eta zutea Ternatea. Eta Ternateko sultana, zerto? Bideak sultana baideak. Bideak, Elkanota iritsi baino, 50 urte lehenuo, indar musulmanek konkistatutako bi lurralde. Eta bertako religioa, paganismoa, betu nola ditzen, paganismoa bastartu, eta indarrian erlijio musulmana jarritakoa. 50 urte lehenuo. Alegia, guendikan, hainbat uartearetan, Indonesia da, Indonesia Europa gaina. Bere edapen nazionala, horreguneko Indonesiak daukan edapena, da Europa gaina. Indonesiak godiala lau isla piletero zera, ez. Bere erendua da Europa gaina. Momentu horrego bi potentzi nagusiak, Ternate, Tidore. Doak egitazen zaiten, ez gara korroko jargun horrapatzen zituen, ez dakize, ez, hain zaiten munduko espezien jatorria. Mundu guztian zabaltze ziena. Eta jatorri hori zian Ternate eta Tidore. Eta berak, haidea, Indonesiako itxas nagusitza hortaz borrokan. Urite zuen zertaz nahi gintzen. Hala, Iran eta Arabia Saudita. Hor, bidean, mokoka. Ez du nahi unban. Gara jontan, espezia. Tidore eta Ternate. Eta iristea Estados Unidos hoi markatu Portugal, iristea eta aldiatzea Ternatekin. Porque Ternateko sultana gero, ostras, veni amerikanoak, markatu Portugesa. Portuguesa.
Perfecto. Guen dakau, indar militar bat, leno ez genukan. Gauzak, kokatzen juteko beretu bidea. Bueno, guizen pixka honetara. Elkano, noski, Elkano bueltatu zen, esan dugu zela, mundu bira hori inaz, baina arazua konpondu gara zen. Berregian akuntzan, berregia izan zion. Jauna, zuk horrela behar duzu, zure agindupeko mariniak izango batzuek kriston goziak eta egarreriak eta beruak eta gozak eta pasa ditugunak, gorreriak ikusita, torriak, baino demostratu dugu mundua gloria da. Eta hori, gertatu da, gloria hori gertatu da, zure agindupian, zu magiestate hori nahi dezula izan, Katoliko hitzak esan nahi du universal. Nahi du. Hau da, Jaungoikoak daka bere ordezkari espiritual bat, da Urte Santua, eta Carlosen proiektua, Carlos aurrenekoa, Espainiakoa, Sakro Imperio Romanoko bosgarrena, bere helburua da izatea kristautasunaren el brazo ejecutor. Bueno, hori da bere proiektu politiko, eta proiektu politiko hori hankakora jarriko du mugimendua izin zen urteoketan bertan da Lutero zanbute ba. Beste ba, otro descontento espiritual. Espiritual o no tan espiritual. Igual gonastiko kontuak igual izan, baina kontua da benekin, Erromakin puskatu duzuna, eta Lutero bakarrik izan. Hainbat mugimendu zeuden. Eta bateratasun politiko horrekin, ez zeuden printzia, aleginiko printzia, esan zuen, jode, hemen dira. Ielez katolikoen erregia. Guez gaitu. Gu beste biztajo honen esateunak gu gaitu protesteite deuna, protestantien. Ez daude dadoz, ez deunai, ulertze zure, ez? Horan, egoera honetan, Elkanoen presentatzea, erreiaren gortian zanak, dute gote maior, txikito, hemen guria. Hau, da, baina, de marketing, tramperatuko luken bezala, eta emozioa martein, buelto, pixat antzeko zerbait da. Orduan, baina arazua konponduan zen. Buruketara hon eta etorriko bidai hori aurkitu gara zen. Horrek esan nahi zuen, bitarte hortan, hor dirutzak irabazten zian, Portugal da. Eta gaztelarrak, egia da, Ameriketan, konturatzen egia pastelak egotan bilagoa da, Hernán Cortés, Espainia konkistatuko du, eta egia konturatzen jode, hemen urria, hemen hemen zer da, kuidadin. Baina egin gaitzeten guendikan otosi topatu gabe da, guendikan zilearroiek topatu gabe da, momentu honetan, beranduago topatuko dituen. Horda, Amerika idia nolabait aurkitzen, hango aberastasunak aurkitzen. Eta guendikan, momentu honetan, espedizioak antolatzian momentuak, diru iturri nagusia espezientia. Eta Portugal da hori jaten eta gaztelarrak dirua gaitzen. Espedizioa bialdu eta elperri. Bueno, ara, hau moitu da. Orduan, konpondu gabeko arazo ikaragarri bat zeon, zan, el tornabiak alegia bai, hori gea, etorri. Bueno, hemen da Elkanoren genialidadiaren adierazgarri nagusia. Eta da, bigarren espedizio honen antolaketa. Bigarren espedizio hau, antolatukoa, biak, nagusiki beak, ezarriko ezin irizpidean jarretenia. Eta normal, zer egingo joera, kasu. Ze kapitan, ze piloto gaztelar izan zan inoiz buruketa,
eta gaina munduen buelta eman zion. Ze itxas gizon jakintzu dagorik, momentu hortan, munduan, elkan dugu. Ez da uste. Hori, irizpide horiek, zehaztuko ja, elkanoren esperientzi horrek eta elkanor izarkantun hildo horien arabera antolatuko da esperientzia. Claro, elkano, el guizajo, hori da, el segundón, evidentemente, hau guztia, bigarren espedizioko genialidade hau guztia, hau, eta jo, onartzen. Elkano da, el eterno segundón de Magallanes. Punto. Ze interes da hori atzetik hasi esan dizuen, pentsatu lehen dizuen. Baina, hemen arazue, konturatu zaitezten, gauzak elkano nola bideratu ditu. Aurreko aldaketa izangoa, espedizioa bea, ez ditean zebiletik. Beten espedizioa, Magallanesa, Serbiako Indietako kontratazio itxiak antolatu zuen, hau ez. Hau, espedizio hau, antolatuko kontratazio etxe berri date. Espezieriako kontratazio etxea. Hau da gauzin goguena, kontratazio etxe berri date zututu. Egizutuko ben, Coruña. Adizinen. Bondi bale izango, Coruña zergatik. Coruña zergatik? Elkano seguru daulako, guain montan, esmatuko jak. Transmatzen bali bai. Bide berri bat irikiko dugu, eta espezia horiek ekarri dugu. Baina espezia horiek ekarri, agilean portugesenak baino garestitu izango diana, ze bidia zailagoa da, Amerika zeharkatu berda, eo jun berda Magallanes itxasartetik, eo bestela Mexiko ninberko da eskala bat, talde horrez ekarri Karibera eta Karibetik barrena honean Karibers itxasoz. Orduan, gu nola konpetitu berdeu Portugaldarrekin, nola konpetitu berdeu Lisboa da ekartze dituen espezie horiekin, guk Sevillara ekartzen baitugu alegia Europako iparraldetik urrutillo eta gainetik garestillo, nola ingo den, guazen dauzak erristea, nola funtzionatzen dugu kompetentzia. Ez? Elizako bidean, bi taberna baldin badabe, Elizatik energetzian, guzti jamesa nauzien autoren, nun bihartuko dira aurrenako taberna, no? Bigarrengoan baino lehenko, aurrenako taberna, goian. Biletan txoixo berdinak ematen baitu, presio berdinia, gutxi jo ibili dira, aurrenako taberna duten. Hau gauza berdinia. Goazen txoixoak gertu dut. Bueno, Lisboa jundiarrian, dana, bihartuko dira, Coruñan gure espezia erostea. Ez da txorran bat. Gareatan Finisterre, Costa de la Muerte famoso hori. Hori zeharkatzen, etzan txorra dira. Egunean, urtero, mototu nontzileak dituzte arazoak izan dituzten, negukizkien batez ere, bakarra hartan, aizez, ibilitako, itxasontzi horientzako, zeharkaldi hori oso komplikatu zen. Eta behartzen zitu zeharkaldi horrek, hain zen, akoduian, egonaldi biziak egitea, egualdi onaren zai. Eta hori, fenomen hori dator, antzinarotik. Ezaktu, akoduian dagoela, Herkulesko torri. Alegia, faro hori, erromatarra gereti zuena, ez da kasualitatea han faro hori dutia. Hori esan dira da, bereak, hemen zuen babeslekua. Hau, zeharkatzeko babeslekua hemen gara zuen. Hori, babeslekua bertan, bali baden denda, entzatu lehen zuen, zertan dira, Lisboara dituten, guri erosiko zizkiuek, eta martxa berriz Amsterdamea, Nantesea, o Londresea, otortzean lezutan. Itxasbidea. Eta no, Magallanes ez bezala. Itxasbide hori garbi markatu dugu. Eta, gainea, Urdanetak ederki adierazten bezala, bere helburua, Elkanoren helburua,
ez da izango zuzenian moluketara putia. Elkano, ez esan, itxasbidai bigarren espedizio honetan, bea etzan kapitan generala, espedizio kapitan generala etzan, San Jofre Gaine de Loaiza, esan, baino Elkano zan, piloto nagusia, hau da, bea zan, itxasketari dagokionaren arduran. Bestiga zan, herriaren ordezkari, agintari, jautxo. Hori zuzue, bicefalian, bai. Orduan, Elkano hiltzean, urdanetak bere idatzilean izango nola nabigatzen aizian Ekuadortik iparraldea, bueno, lo hacen a 15 edo 20 grado, al norte de la equinoccial, esateu, en demanda de Zipán. Alegia, gaurko hizkuntza. Japoneko birian. Rumbo al Japón. Y ahora que son chicos, Elkano zutan era Japonean. Amigo. Elkano badakilako nik espedizio hau berriz sartzen bali bai, Tidoreko zuluan, berriz ere topatuko naiz, aurreneko bidakia topatu zen arazo berdinak. Kaguan nola bueltatu. Orda, aldatu baino lehengo, behar nahi du soluzionatu, itzul bidea, tornabia. Horta egitua Japonean. Zergatik hain zuzen, Japoneko kosta parea unberdalako bueltako korronte eta haize horiek kurosio amatu. Gara gozauteo, entzulteu, korronte hori, bueno, Fukushimako zentral nuklearraren goatzen zazte, zeagua, izan zan, txakaldi gut, tsunami, goatzen zate, goatzen zate, han itxasua sartuta, atea zituen txerreketkidean, zean lehorretikan, danak flotikan, handikan hilabete batzuta noa nioaz aiatu zian, no? Guatzen zazte, Kaliforniako ondartzeeta, zezu horrek emantzen. Bueno, hori, naturen profesionaltzeu, horren bilen. Bilen Elkano, iritzane. Horda, espedizioaren itxaspidea, hau da, la derrota de la expedición, baita ere, zan hori, etzan, bote moluketara, eta gero ikusiko duzu pasatzen. Ez, guazen ikusua soluzionatzea, eta ondo horren gobean moluketuz. Hain zen, honegatik. Kongudu gabe, zeolako. Eta hori konpontzeko, Elkanok badaki aurreko espedizioak funtsezko errore batzuek intzituta. Espedizio hori autoratu zutena. Eta errore nagusitako batzen izan zen, ontzi teknologia. Eran zituen ontzileak, etzian aproposak. Zango ozeanoetan navegatzeko, ze Victoria puntu egote matzino, eneizkotan hasiko, eta gola. Etzian aproposak, bidai ozeaniko luzeetan, indikoan tripulazioa, baldintza honetan navigatuan izateko. Alerean, labor benik, txikiria zian. Ontzi, oso txikiria, ontzi txiki bat egiamateu, zama gutxi. Alerean, jateko gutxi. Eta hori izan zen, batiu, zerretatu zen. Itzea, eskorbutuak eta barekin da. Orduan, oso esanguratzua da, bigarrengo bidai honetarako erekiko ituen itxetontzi mota. Ze, badakizue, lehen bidairako 5 ontzik tematu gaiek, gutxi gora bera danak neurri berdintxokuak zian. Haunditena, San Antonio, 120 martona inguruko ontzi bat zan, eta txikitena, Santiago, 70 martona. Hemen haunditena, Maria la Victoria, 340 martonakua zan, eta txikitena, Santiago baitare, 40 martonakua. Eta gainean, hau, Santiago, etan behar deitzeuen bezala, nao bat, zan ontzi
ozeanikoa, zan patatxe da. Eta patatxe horiek navigatu dezakete, noski aiziakin, baina baita ere arraunian. Eta gainea oso txikia da, oza, dituen, 50 tonago, entzita. Juanan botadura ikusi ez du, telebizioan da, horrek 300 tona. Eta da, eta narro bat. Ikusi zinuenan, ato jontzilean onduan, remolka horian onduan, hau da, imaginatu 50 tonako Santiago. Kubierta dut txalupa bat, arraunian iteuna, eta bi bela zizpilora, eta ere belakin abigatzen da. Baina, ze bentaja dara honek, bentaja ikaragarria daka, itxaso ez ezagunetan nabigatzeko, molia egokiak topatzeko, piriak zabaltzeko, arraunian eosin lekuta ez daktuta erteniteko gaitasun badakan untzioa badako. En cambio, beste gabe, handia gabe, bat ere bi gabe, Vitoria eta Santi Espirituz, untzio handia dira, sama asko emanalizateko, eta bidai ozeaniko untzio horiek inalizateko. Habe, Santa Maria, Santi Espiritu, Anuncia eta San Gabriel, lau gabe, Santa Maria la Victoria, San Nikolas Artietana. Nikolas Artieta izan zen lehen espedizioko armamentuaz enkargatu zen Bizkaitarra, eta bigarren espedizioetan barku hau beria zen, erosi intzineon kontratazio etxea espedizioko, eta beha enkargatu zen Santi Espiritus, Anuncia eta San Gabriel, hiru horiek Portugaleteko itxasagarrian eraikitziaz. Beste txikiak, Parral, San Lesmes eta Santiago, txikiak horiek Galizian eraikitziaz. Baina ikustezue, nola hemen ere Elkanoren irizpideak nola jarraitzen zuten flotaren ezaugarri teknologikoak zehazteko. Izenak kuriosua dira, azkenean bitu. Bilboko itxasagarroten lehik dituzten hirura, Santi Espiritus, Anuncia eta San Gabriel, Anuncia ziruakin lotura dakaen abokazio bat dira. Anuncia da, Anuncia ziruak jasun Ama Bergina, San Gabriela etortzu zaiona hori esatea, eta aurdun gehatzea Espiritu Santuaren grazilez. Entonces, irudizena, lortu zen, entonces, gauzak kasualidades ez zituzten duten. Hirurak dabe lotuta, Anuncia ziruakin. Santa Maria de la Victoria, hori, erositakoa da, ez da, espedizioetako erekina bat. Tripulazio egokia. Tripulazioa ere, ezin da amaen eosein pendejo. Eta, horren adierazle, eta hain zuzen, besteak beste Magallanes, ederki ikusi zuen hori, ez? Eta, el famoso Nautilus Escuriano. Zin amate bai, zugeo gantz, eosein ezin da amaen. Eta, horren lekuko da, Elkano, nire ezako getai ardila, baina bidai honetarako jende pile, konfiantzako, jende pila bat kontratatu zuen bere familietik ezita. Behar batean itxasoratu zian, Martín Pérez, Ochoa Martínez, Anton Martín Elkano. Anaria, eta horren dituzioa Martín Pérez berez Santi Espirituko pilotua, gero Santi Espiritu ondoatzean Santa Maria de la Victoria erapatzen, Maria Limatea, Elkano Limatea, Ochoa Martínez Marinel, baina Anton Martín Santa Maria del Parraleko pilotu. Eta, ez hori bakarrikan, koinagoa ere bai. Santiago ere gara, Elkanoren enprega bat egin eskonduta, hau, izangoa, Santiago patatxeko burua.
eta iloba baten, beste arreba baten semia, Esteban Mutio, baita ere itxasolatua. Eta hemen ikusten dituzue, elkanotarrentzako hau izango da debakle bat izango, denak, Martin Perez, elkano hildako ontzi berdinean nintzen, urte berdinean, Otxio Martinez, Santiago Patatxian bere koinau banitzi juala antxen Nueva Espainian hilkoa, Anton Martin Golitzeko duzu gertatzean, Santa Maria del Parral galdu nintzen, eta antxelatu zen. Santiago Guevara, baitaren Nueva Espainian, hilkoa, eta Esteban Mutio, iloba bakarrikan izan zen tirorea lortuzunak iristia, baina tirorea iritsi eta ez dut legetu ez egoeretan iritsikotan, hantxe tiroren hilkoa media urte dut egiten ziren. Hau da, elkanotarrak diatuko dira, zango gendure, buru jaletuta. Buru jaletuta. Lehenio hortako gizazen idealanak, eta nahi bat bazuela paiz, zona metarian da bat, gana espedizio honetan. Baina, honek adierazteuna da, endogamia honek adierazteuna da, ez dira edozein pertsona kontratatzen ari, duratez zuen. Konfian bestua. Bueno, hemen, karzio kuadro hau, hain zuzen dakitu hemen, Herkulesko dorria, Koruñan, itxasora. Elkano mendabezue, hau da Loaiza, Loaiza hemen bizartxo hau, behaztan, aldun orden bateko komendadori izan, eta hau da bere banda, ez? Hemen da gazue Urdaneta, Gaztia, mundu polaren gainen hola apoiatuta, eta elkan hori begira hola miretzita, ez? Eta elkan ikuste du hemen, papela ditula, hau da, jakintzaren simbolua, bilak papelak eskuen dazkaenak dira, elkan hori, Urdaneta ikuste zuen bakoitzak eskuen nola dakan, papela, hori da jakintzaren simbolua da, eta elkan hori zailo, abei, diala, espedizioko kapitaina, noble, zaila, ben esparrakin da, ben, aldun bota hori egin, ikuste zuen, ez? Zaldina dibiltzeko bota luziak jantzitza da dela, horra izailo, esaten, hola, iberda. Bueno, hau, Pablo Urandak, zehatuzun, pintatuzun, laugara mendegu egin. Zuloa kindabatea eta biezo kindabatea baikare, hau, margotutako margolan bat. Bueno, espedizioa, hola, laburran esplikatu dizuek, elkanoren gidaritzapean, espedizio honek izan zituen nondik norakoa. Izan zan desastre. Bueno, hori adiatu, gomeran geldialdia, kuriosua da, beste aldea pasatzeko, Ameriketa pasatzeko, alizioa bilea, berda, horari errestegia Kanarietan, errestegia Gomerara, eta hor geldialditxo bat ingo dute, amar bat egunduko geldialdi bat ingo dute, eta, haize egokik topatestuenez, beste aldea pasatzeko, bat izuen normalian alizioa irailaldian, eta izakeia lakabar, orduan, zein gaue, egualdera, segik, ea topatzuen. Kapituluan egutxiko dian. Anogo lugartia dago, Gineako golkuan dago, Traianeko barruan. Ondo egualen da, jetxizidan Afrikan. Bueno, geho bai hortikan, anogo hondikan, han beste geldialdi batinta, nizkoia Brasileko kostaldera, eta, hortu dut guztien, Ego Ameriketako Galantiar kostalde guztiak zarkatuko gure, eta iritsiko ja Puerto Santako dago, zean, Patagonia. Eta hori erabiliko dute, zehar zela, esango dute, egon leku bezala, hortikan itxasartiaren, estretxuaren zeharkaldi hori antolatzeko. Eta hemen hasiko jantz. Iristegia estretxuaren sarrerara, 11.000 virgenes lurmuturrera, eta han, ekaitz
Nik hemen laburren esplikatzen parte. Benetako novela bat da, abenturetako novela bat da, eta gaina udaletan nola esplikatzen zer gertatu zitzaizkio zen mila historik, labur esateko han ekaitz gogor batek harrapatzen ditu, eta hor ja espedizioa zapustu, igual lehen aldiz hor zapustukoa. Eta zer gertatuko? Bueno, batetikan Santi Espirituz, Elkano eta Urdaneta, eta bere anai karro bat pilotu zikoan, ontzi hori enkaino geratuko. Bastarrazuko. Eta galdu ingo ontzi. Gero, lehorrian geratuko ja, ben salvamentua da, histori existeko bat, Urdanetan hori batetik ez da. Da, baina, behin ontzi hori galdu itego. Zenglez bez, denboriak eramango egoalderantz, eta egoalderantz lur bat ikusiko, lurra daula ikusiko, eta ikusiko baita ere lur mutur bat. Eta konsideratzea da hornoz lur muturra. Naiz eta izen hori daukan, hornoz lur muturra daukan, berez lehenengo ontzi Europarak hori ikusizuna izan zen San Lesmes. Ara neguntzan, buelte eman zuen berriz, eta lortu zuen berriz Porto Santa Cruzea iristea. Eta galdu. Baina adibidez, Anuntziara eta San Gabriele, bideak, nire eta San Gabriele gola belarri esan da, aldeintzan mendik, bideak aldetik ningo. Bi ontziak aldetik ningo. Eta bat, saiatukoa, Anuntziara saiatukoa, esango gainekin, hemen alparrik gaitu, eta ni Portugaldaren ere gutik atxiak. Hau da, Afrikaran joan, eta esperantza honeko lurmuturretik barrena, hau da, Portugaldarren itxasbidetik, zerretu nahi haren iristen. Ezak edizien jakitea ez. Galde ditzuen, eta galdu ditzien. Eta bestia bai, San Gabriel alde ditun, eta bai iritsizan Galiziko Baionara. Iritsizan, hainbat, bide bate berandu. Sintonera da Victoria, Parral, Patatxia, Kaltiak, Inaberiak, bueltatu gehiaganak berrize, Puerto Santa Cruz. Bueno, han konponketak ere dituen bitartia, itzuen bigarren geldian dira, guen gabezen kontak, guen dala 200 urte, antxe zeuden, Puerto Santa Cruzen zeuden, itxasontzileak konpontzen. Eta behin, hori guzti zuen, San Gabriel maiatzen iritsi. Hemen data guzti besti daula da, 26. Ez da 26. Berriz ere, abiatuko ja, berriz ere zeharkaldiak, eta alako batean, behitu zumat hilea eta batoko ja, lortuko guen, magaliazko itxezarte hori, zeharkatzea lortuko guen, maiatzak 26. Iritsiko ja pasitiko. Nik hemen hau, hola bota izue, hemen gertatuko zizkiduen, 1100 gertakari ezin izteko da bien. Zer gertatzea, Pazifikora erten, eta pindik oso egun gutxika, ekainak batian, kriston ekaitz batek harrapatu ditu, laguntzi zauden, goatu, Santi Espiritu zondoatu inda, beste bideak San Gabrielen anuntzia galden gintuen. Hemen dabe, laguntzi. Eta ekaitz horrek harrapatu ditu, eta ontzidanak sakabanatuko ditu, laguntziak, eta ez dute alkar berriz gehiago ikusi. Espedizioak etzea, erabat, sakabanatuko. Egoera hortan, Santiago Guevara, 50 tonako txalupa hortan, han, Pazifikoan erdia, Patagonian, Txileko kostaldian, nire bezin bat, kontzi horrekin. Zateak badaki, ezin dula saiatu lehin ozean hori zeharkatzen.
danak hilkoia, gozia, hilkoia. Orduan, bere erabakia da, badaki, Nueva Espainian, hor iparraldean, Mexiko, Hernán Cortesen, imperioaren konkistatu duela, Nueva Espainia jola izena, eta orduan, ziliatuko da, ara duten. Eta, abituko da, eta, hain zuzen, Uztailera 25 iritsiko dira 10.000 itsasmilea inondore, iganatzateak, 10.000 itsasmilea inondore, lortu be iristia Oaxacara, Tehuantepekeko kostaldera. Hernán Cortesek eta Luzi notin zuen, golpe itxasontzi bat aztu zen. Notiziak Bernardia del Castillo jartzen gola ha llegado la noticia de que un barco llegaba a la costa de Tepe, o sea, alusinan egin zuen behar, pero itxasontzi urotik bat, itxasontzi gaztelan iristia, leno esan dizueten bezala, Santiago Gebarata hilikoian. Iritsi zian bizi, baina egoera kaskarria aldazea, osasuna txikituta, eta bertan, Mexikon, hilko dira hauek. Gainontzeko kontziak, bildu gabe dabe, baina gertzeizkiu Parral, eta ozen atzean, nire burua, gehatzen zaizkiu Parral, eta San Lesmes, gehatzen zaizkiu. Bila, laro gaitonako, Durango Victoria bezalako untzi txikiak. Pentsatu lekezue, ze goberatan dikoazen, biduntzi. Bueno, Parral galdengoa, eta hainbat teoria da, Tira, ez dakit noa entzizia, eta hainbat teoria da. Eta bestia, San Lesmes, bai iritsi zen Filipina hegoaldeko ugarte batetara, tripulazioa sublebatuta, eta ara iritsi zian, ontzila ondo batu ditzan, bertakoak harrapatu zituen, esklabizatzen zituen, bakatu, hola bukatu zen, San Lesmesen historia. Ikuste zuen, el buen salvaje, baitare bat el mal salvaje izaten. Eta, espedizioaren itxasbidean jarraitzen bakarra, Elkano bertan dagoela, baina, da, Santa Maria de la Victoria, haundilena. Nahiko lan ekintzon itxasontzilea, batez ere, Magallanesko itxasarte hortan izan zituen, aberiak ala nola konpontuta zituen, ura hartzezun, eta problema ontziliak, egunean ontzila txikatzen jardun behar, horrek suposatzunakin, baina aurrera dikuak, demanda ikango, Elkano bizidan bitartian behar bere plana egin zeu, Japon aldea behar eta hor nun, argatu, Uztailea 26an, Elkano ja gaizki dagoela, bere testamentua idatzeko eta handik egun gutxitara hilkoa. Ea baino, egun batzuk lehenko hiltzan, Loaiza, bea, kapitan generala hiltzanean, iriki zuen erregearen agindu bat, agindu karta horrek izan zuen, hilesteo, kapitan generala hilesteo iriki bertzala, eta jartzen zuen izendapena, izendatzen zuen kapitan general, Elkano. Ordan, Elkano hiltzanean, zan espedizioko kapitan generala, beha ikustu zuen espedizio, barko bat teko espedizioa, baina, bost egunez, izan zen, gure granitakoa izan zen, kapitan general, izan zen. Hau, kuadro bekarri zuen zarberritu gabeko argazkilean. Nahi nuen, porque hau nebezu ikusi zarberrituta, txastu zeberakun berdezu. Zerria, enraga propaganda ikuen. Zain gure hain zuzen, foru aldundiak, aurtengo erakusketa honetarako, zer, espedizioari buruzko erakusketa dago jarrita txasun izan. Horba, nik ondidatzen dituzte, ikustea, dutego. Hau, kuadro hau, han zaharberituta.
hemen ikusten zuen, nola krakelatu da ikusten zuen. Nola krakelatu egin, eta raiak eta zuruak eta danetik. Kuadroazio oso egoera txarrian. Eta hemen, bueno, nik inbizkio, ez dut egin egin bat, manikura inbizkio, nola gai, benekin zerbait ikusi ahal izateko. Kuadroa da, Federico Guevara margolariarena, eta 1914 aldea indako kuadro bada. Da garaiko kostumbrista, pintore kostumbrista bazan, gaur egunean ez da baloratua, gara hartan oso famatua. Eta, bueno, nahi interesantzia iruditu zait, azaltzean da, bueno, hemen ikusten du Elkano Goian, eta hemen Urdaneta gaztia, ikusten gaina Elkano konsolatzen ari zaiola, Urdaneta konsolatzen ari da, eta hemen ikustean gauza hau, sinistu jazue eta testamentua. Eta gaina, ikusten zuen marra bat bezala hor, bueno, idatzita dauguenak ikustea testamento. Hor da. Da, nola bai, kuadroaren izena da, Huerta del Elkano, baina berriz izango litzake el testamento del Elkano. Zer, egun batzuetara, hiltzala Elkano, etzan. Eta testamentua indako egun berdinean. Eta ikusten da, hori. Eta horren saltzeia da, hemen azaltzean personajeak, oso interesantia da, hainbat personaje da hemen, dia, hain zuzen, testamentu hori sinatzen dutenak. Ni nola gu ustazkiten, txuleta bat ekarrie, hemen eseita ikusten dugu hau, eta hor da luma, eta tintelua, eta papela, eta hemen eseita beltzez ofizial trajea jantzita dauna da, Inigo Ortiz del Pere. Eta bera zan, itxasontzi hortako kontularia, hau da. Ontziko kontabilidadia eramarezuna, zango bendu sekretario moduko bat. Eta bera izan zan, testamentuaren legezkotasuna bermatu zuen. Testamentu hori, kanok emantzun, guan egitatu dituten printzipuen aurrean, horietako bat. Urdaneta, baina testamentu horrek legezkotasuna emango dion autoridadia da, hain zuzen, itxasontzi hortako kontularia, hau da, momentu honetan ari daiten notario lanak egiten ditu, eta behar notario bezala sinatzeu izanaz, bai, hemen idatzita daun guztia, nire aurrean doi fe, eta benetan, esan sus últimas voluntades, behar izan dut bezala, egiria dala hemen idatzita daun guztia. Horan, zuez, iseita. Gero hemen ikusten ditugu, bakautzi, bat, bi, benburu ikusten duzue, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bost, sei, eta Urdanetain, zazpi. Zazpi gizon ikusten ditugu bakautzi, da dela. Ofizial trajeak eta jantzi da dela. Laneko egin diaretan nahi balien. Zein dira hori, hain zuzen dira testiguak. Elkanoren testamentua sinatuko duen testiguak. Eta zein dira, ze hemetxe dabe, ez dakiun testigutako zein dira, baina izenak benepin izan eskizue. Dira, Martin García Carpizano, eta gara euskalduna dira. Hau beranduago, Elkano hil da, beranduago, kapitan general, Juizioko kapitan general, bestiak hitzen dikozen nian eta bar, hau iritsikoa kapitan general izatea, Aniz Gorostia da, getaia, getaitik antea eramandago laun horietako bat, bizuze. Hernando Guevara, Guevara zerran baita ere, Elkanorekin eta pariente hartetakoak dianak, Juanes Zabala, Martin Uriarte, Andres Aldetxe, eta noski, gure Andres Urdaneta. Horiek dira. Zergatik anaia beak izan, zuntziorkan. Zergatik ez da testigo bezala anaia, noski, testamentuan
onura jaso zituen eta dugu. Behar, agazitu onuretan, gauza guzti izkilo, anaio. Ez? Orduan, ez da izaltzen. Urrin hori hemen azaltzea, bi personaje. Ofizio horretaz, eta bide ikustu bat, traje hola, gorrizita bat egin bezala, hemen beste bat, beltzez jantita. Beltzez jantita hori apaizala. Txapelakin, apaizala, alegirea. Testamentua bukatu eta estremantzilua emateko zaidagoen apaizak. Justo estremantu nimareko. Eta, por cierto, gos espiritualetan zaigala, zahar derretu danean garbi ikusi da, horretzan ikusten, niomen ikuste zuen estampa hau, Arantzazuko amarfina. Arantzazuko amarfina, horren erregorri gotxo kortuta dakala. Interesantzia da, elementu simbolikoak, mapa mundi bat, astrolabio bat, hemen dabe navegazioko instrumentuak, dabe, eta Arantzazuko amaberfinaren estimpa dago jarri. Gehora horrela irudikatu zuen. Eta hemen ofizial jantzita da, beste hau, daola serio, hola begira, obitako da, hola bere anai hori, zara, pilotua, ofiziala da, txasontziko pilotoa da, piloto jantzita da, ez da hau, hola, jasen dugu, piloto zen, izan diteke hori, Aleria Martín Pérez, ero izan diteke Toribio Alonso de Salazar. Toribio Alonso de Salazar izango gana, hain zuzen, Elkano hiltzean momentuan kapitan general izango gana. Hau, momentu hortan, hor, itxasontzi hortan daun, burua, aginte burua izango dut. Pixkaneri hotzei buruz, aikatuek, datak, nik hemen jarriek, abuztuak lauan, hiltzala, baina urdanetak esatu abuztu eserian, hiltzala. Konturatu dia hau aztertu duena, urdanetak egun batzuek deski kontinuizatitula bere eguneroko hortan, eta berez abuztuen lauan hiltzala. Baina gizon hau hiltzen izan momentuan, abuztua eserian, abuztua eseria ez dena, bete gara bazatute. Abuztua eseria bat, zerran, metarik, ez? Gizon hau hiltzen izan bitartian, gizon horre burua bat ez gizon hau, herriko jai nagusian egunean izan, egoera horretan, ez? Salvador egunean. Jo historiador direktoria bastarran iztea. Baina, urdenetak izateu, abuztu esterian. Salvador egunean. Arrazoian. Bi motatako arrazoian irakurriko dituzue. Batzuek diote, eskorbutuak egintzara. Beste batzuek diote, eta gure artean ditugu baita ere, hemen ikusiek hori aztertu dutenetako badanekin gure artean da, arrai bat jatiaren ondorioz, urdanetak gainean deskribatzeu hori, arrai bat jatiaren ondorioz transmititzen gaitz baten ondorioz. Hiltza, hiru batera, ez zailo, gaitz. Nik bila, eta eskizuen nire egin da, gai hortan ez naiz. Adituak ez naiz. Zaratuko, baina, jakin dezazuen, handanen irakurtu dituzuenia, bi teoria ikusiko dituzuela, eriotzaino dagoen. Ondo egitua, badakizue, espedizio gehatuko buroi gabe. Eta ondorio nagusiak izakoan, bere ondoren jarrikoan kapitan general horrek, ni errundua Japon, ni zilpango historiaz. Noa dakiukuten, tidorea. Eta berez ezartuko ia, aurreneko biazeko zulo berdinean. Hori izan da, ondorio nagusiak. Eta, ondoren gotza. Zer egartuko ondoren gotza? Elkanoren ondoren gotza zer egartuko. Hemen... Ondoren gotza hartuko urdanetan. Baina momentu hortan urdaneta ez da inoz. Urdaneta da, elkanotzen edo espedizioko agintariren artean, ez du esan pintan, da mutile gazte bat, elkanoren laguntza bezala lurikua, baina bea ez da ofizial bat. Handa, ordan,
urdanetak ez du gaitasunik izango, Elkanoren nahi hori, alegia, guazen zitangoa, egin arazteko. Urratzen zuen, ez? Beste batzuek, hartu ditu erabakiak, erabakiko duen, guazen Tidore. Bueno, Elkano gabe, espedizio hori, ja, lagun, ze gertatuko, bueno, leheno aitatu etena, ez, parralekuak iritsiko ja zehara, nire leheno alrez, San Les bizitxizala, San Miguel, ugarte hortan daula Filipinetako egualdia, eta hor galduko. Baina, gutzen, Santa Maria de la Victoria, Elkano hilda, erabaki duen Tidorea jutea, eta Tidorea iritsiko da, Tidoreko birian, aurrena Filipinetara mundana hor geldialdi batingo dute, eta 27 urte berreriakin batea iritsiko ja, azkenean Tidorera. Eta Tidorera iristean bertako sultana, zeruak irik izan bali jaizkilo bezala, lehen aitatu zuen Ternate eta Tidore garantzeu dela, eta Ternate Portugaldarren aliantza horrekin nagusitu intzan, Tidore inbaditu intzun, eta sultana bere jarraitzaileekin, Tidoreko sultana bere jarraitzaileekin, mendira igezina zion. Bitu zintzan egoera. Tidoreko egoera. Egoera oso larria. Golpean, azaltzea, itxasuntzi zan handi hori, Santa Maria de la Victoria, keston kainoiakin, eta hori ikuste dut Tidoreko zeak, ikuste dut gaztelako ikurra dakala, eta esate dut, nindekako eskitzen, hemen zeruak irikizekin. Bai, txeronti hori zeon bezala, regulazioa zeon bezala, eta regulazio horiek, itxasontzi hortako neke problema izan ez duen, hain zuzen, iritsiko ja noa, eta iritsiko ja zuzenean gerra. Gerra irikira. Golpea, zerrezatu duen, nietareko errekako, ukandi, iritsi, gerra, iritsi. Bueno, pentsatu lehik ezue, aurreneko goza zein gauen, pungoia, errege hori, jetxikoa Portugalara, aldein, nagoen Tidoretik, ikuste guenian itxasuntziago etorri dela, erregia gestia menditik bera, eta sinatze gure itun bat, alkarren egiten. Eta, Victoriako, zin ite joe errege horrei, bere alde ingo guela borroka, hil. Orduan, eta Ternate arroiek txikitu inberri du. Orduan, hor aliantza militar bat sortzen. Eta, aliantza horren aurreneko adierazgarria izangoa, bizuzen, itxasuntziria dakain, moia horren gainean, erekiko guen motorleku bat berduen, Portugaldaren erasoengatik babesteko. Eraikiko guen motorleku hori, hau guztia, gerran. Hau da, bitartien Portugaldarak ez da begira hola. Justuan egin. Kastillo ere, izan haitu egin. Ez, erasuak, añonasuak, batize, Santa Maria de la Victoriatik kainoiak disporatzen zituen bakoitzian itxasuntzi guztia irikik ezitzaren lagura duran ez zituen egin disparatu kainoiak jodontziga begatuko gara azkenean gozatzen, baina hori nahi gobena, ez? Hor gerran dauden bitartian, iria botuleku hori ere egiten, eta azkenean lortu duen. Zen dituten bezala, digan gutxira, ez? Guetxe, guantaren gara jontan, guantaren da laro ite urte, Santa Maria de la Victoria, anazkenean ondoa, eta ditu jendoren egoera. Iritsi diara, ontzi gabe, gerran, eta gerran, handa bezala, metikaren, eta joen, ontzi bat, iritsiko. Eta behar, alucinatu ingo tortzearean, Zaraberraren Florida ontzilea, Guatzen azte Santiago patatxean nore santizueten Mexikoa kuntzala. Guatzen azte.
haren berriak entzun zituenean Hernán Cortesek, alegia, Loaizaren espedizio horian azkabanak intzala. Bialduko gu, Saavedra, bialduko gu, espedizioan antolatuko gu, han, Mexikon, bialduko gu, berriak jakitea, abize pasatzen edan. Ara, dosa gondu dikua zen, olauntzi berduen, ozearra zen. Eta, hain zuzen, Saavedra, iritsikoa, aleren gerra arte bizitzen da bezala. Claro, urte bete, urte bete erango, espentsatu, urte bete, gerra bizitzen, barkoi gabe, eta handian alde egiteko mogu gabe. Urte betea, salduko da, hau. Eta, hasieran salbatu edo, baita ere oso munizio gutxi, eta baita ere iristeko bat, hori iristean zela, eta egingo ditu hainbat saiakera, tornabiak hori egiteko, eta ez du lortu. Ez du lortu. Bueno, hilebetia gaurra dikuaz, gerra horretan, azkenian, 29ko urrian, Portugaldarrak bere eskuak dute Tidoreko gotorlekua eta faktoria, alare, dana gizti ditzen, eta hor, gertatzea beharen artean ere, banaketak bat ezaten izaten nahi. Eta esaten nahi. Inoiz ez du errediak salbatzeko indarren bialduko, hemen gabe, pixkat, bigarren mundu gerra ondoreko soldadu japones horiek islaetan dagoen zezpirola batzuek 60. hamarkadan goendik antzea turista batzuek desembargatuta eta zitzaien tipo bat. Fusileak inan baionek jarri eta errotan da txikitu. Bueno, egoera hori ez, hilebetia gaurradikoaz, Jota gutxi jogea, Portugaldarra indarrak berritu iteitue, guk ez, guk jota indar gutxi jogak hau, eta batzuek errenditu itea, beste batzuek nahi duen, zen, ez? Eta, horien artean, eta, bueno, Portugaldarren esku Tidore erori eta hile borturtera, 34an, azkeneko 15 soldadu bizik zara, rendituko dira, benburuak amor emango dituen Portugaldarren esku utziko dituen, baina Urdaneta eta Matiel Poiok eta pentsatu lehen, gu ez gara entregatuko. Matiel del Poiok pilotu izan. Eta bezian jakintza zakaena. Eta ez dituen benburuak Portugaldarren esku jarri nahi, zergatik behar dakaen jakintzaren jabe ingo dianaren bildurra dakaerako. Eta gero esan guzuet zergatik. Baina, azkenian baitaren, Portugaldarren esku bukatuko guen, eta 35ko otsailean, ni hemen hain naiz izaten urtia egunak balia bezala, urtiak, hemen, kotxinea eramango dituen. Portugaldarrek, presionero, kotxinea. Eta urte baita berandu, kotxinetik itxasoz, bialduko dituen, eta gainea, bandak izatu, bildurrak, birian hil da itxasoa botako etzituztenaren bildurrak. Eta azkenian, ekainean, 36ko ekainean, iritsikoa Urdaneta, Lisboara, munduko bigarren mundu bira pilotore. Hornekua kanon medallita da, bueno, bigarrena, hemen bizi gatea aiatu zian 4 kato, horre 4 kato aiatuko dira bizi, horre prisionero hartu zituzten gehien txuenak kotxineko kartzelan iritzian, ematen aldu ze baldintzetan zituztenak. Bueno, hau da, nolabait espedizioaren desastrea. Baina, hor, Asiria ere indago, eta dia bukaera mateko epilogo moguan, nik uste. Habe, izan berra da bela, ze Magallanesei egoz bezaino bezel, lehen mundu bira, munduak ala onartzerio, Magallanesei, gente gehiena Magallanesek inomentzu lehen mundu bira en espiritu, bueno,
Zera, lege berdinakin, lege matematiko berdinakin, hori lege matematikoa da baldin bada, orduan, elkan hori onartu beharko jo orduan tornadiarkia ere, ez? Itzul inguruaren soluzioa ere behain onartu beharko jo. Bueno, ze, ate bat izan zuen, orduan eta ordiziko mutil bat zan. Orduan eta itaian, hogetan zauztan, hogetan zumaian, ordizia zan. Herri joe behira bizitako mutil bat, harrek itxasoko berri gutxi zakin. Harrek itxasoko berri zizkin gauza guztiak ikasi zizkion, elkano, transmititu zizkion, jakintza dute, ez? Eta, noski, horrean jarri edez, non jaio zan, zau, zala hori otai, zala Donostia, ordiziaraz, Don Mexikon biltzan. Baina duzke, tipo honek, urrenetan, jasoko elkano gandik jasoko espiritu hori, benetan pinturgarria da. Pena da, ni buena perritzen egozo behar batean, gauza, esain egin berdian. Eta gau froga materiarik, ni buen esaten egin izena izango etena, hainbeste hainoko graduan esateko. Baina, izugarria da, elkanoren ambizitua, elkanoren naia zan ozeanotako bideak irikitzia. Hori zan, bere helburu nagusia. Mundua iguelta eta ez, nire dutziagin, txarkizu hori. Ona izanen, nahi dentu beran junda etorri, juna izateko, moduan ere eskurritu. Eta hori, jakin nahi hori, izango urdanetak beregan hartuko du. Eta esango dizu eta non egin froga hori. Bueno, netako froga nagusia da, lehen mundu bidan gorreiak pasa zituen. Iristea Carlosen gortera, gloria nagusian da. Eta pilapeta txotxolo horrek intzuna indiarrian, pilapeta horrek bilizan lumak buruan jarkuta gortez gorte Europan bere fabulak eta historia kontatzen, eta, bueno, gortezan bat bihurtu zen, damos la buena vida, zango duke, elkano hori eskuretzana. Eskuretzana. Osea, nuen guelta eman dion. Intzezaken aurrerantzian bizitza bat Carlosen gortian, gortezan karrera bat egin zezaken, Papapo bizi, ez. Indarberritu zaneago, eta horrek usteak izoronen eta dindan eromena, erokeia, odan jakin naia, nahi zuen adik dizuet, genio horiek inkartatzen ez da mugan dago ez, erokeriaren eta genialidadiaren arteko mugan da, bueno, tipo hau, handikan etorri, gorridiak pasan jakin noa hori eta berriz, buru eta belarri, bizikoa, bigarren espedizioa prestatzen, elkano. Handik etorri eta idez egotzuta, hori guztia jakin nahi hori, elkanoren jakin nahiak zindan. Jakin nahi hori zuten, eta horren beste froga bat dakar. Dakizue, horren da, Fraile Santuzano. Horren txuko zituen. Horren da, Agustino intzan Mexikon, hain zen, berrogeita mili. Mila bostegun da berrogeita mili. Berandu. Dakizue, noiz Santuzan konventuan. Bueno, urdaneka bueltatu zen giroretik alaba batekin. Alaba izan zuen. Eta ekarri zuen. Eskorra zalan, behagin ekarri zuen, eta ordizien utzizun bere familikoen etxian. Eta han hasi, ezi, mestizada. Hidalgiaren lurraldean, Gipuzkoan, hidalgiaren, hau da, nobleziaren jatorria zanean, odol garbitasuna eta kristauzar izakia, tiene sangre limpia, de moros y judíos y demás malas razas, la que estamos en la garganta, es una mola. Tidoreko musulman herrikua da,
sea, ni es cristiana vieja, ni tiene sangre limpia. Bueno, hori inork ez duan jarriko. Urdanetatarra, gerrazia de urdaneta, izena, bere itxian hasi eta eziko guen, eta eskonduko guen, ordiziko beste hidalgo batek. Eta ordiziko hidalgo horrentzako ez da erren neska horrekin, merkisa horrekin eskontzia. Baina konturatu zaitezten tipo honen helburuak zindian, urdanetan zindian, noiz sartu zen momentuan Freire, 58. urteotan, sartu zen, bere alaba eskondu zala berriki iritsi zitzailean Mexikoa. Familia. Bere alaba hori, bere familiko horiek ez dakaela neskame gaixo bat bezala han itxian. Bai, hau, Andresen zenia, alaba eta ere etxetik alduko baina ikon hori. Hemen hori goia hori. Horiak eta iten da zugaldia eta garbitzen da, ez? Txeko, neskazarra, neskame, ez. Ha tomado estado. Es la señora eskondu danean bertako hidalgo bat. Hau da, emakume bat iritsi zezaten mailarik gorenena lortu dunean ume horren, orduan sartuko Freire. Freire zan bitartean, aukera zakan, hemen odizia txarriaren zugurra ikutzen ez zitek eta bana txigagara ordene jartzea. Aukera zakan, Mexiko digitotzen. Zanean, badirudi ezer, badirudi, hala gizuen bezala, tornabiatia. Baina, hori gero segitzeko. Baina hori gari gazteuna da, tipo honen espiritua zein da. Hau konbentoa etzen sartu, beretekatua indamututa zeolako, eta nire azkeneko gutiak jakoikoari eskeniko izkilot, nire barrua garbitzeko. Ez. Hau konbentoa sartu zen, Mexikon zeuden, frantziskanua, potentzalen, zergatik sartu zen Agustinoen ordena. Gero izango dizuet. Hau nagoazean, beste gauzatxo bat esplikatzea da hemengo hau. Behatzi urte horietan, Kidoren egontzan, behatzi urte horietan, urban eta gerra indiaz gain, alaba bat indiaz gain, egiten ezan. Eta beste gauza horiek izan zen, ikasizun, esan dut talasokrazia bat ian, zeudela. Kidor esan, Indonesiako talasokrazietako bat. Itxeko, itxaz, gintzako, burutako bat. Milaka urtetako navigazio tradizio baten ondoren duan. Guk hemen, gure tradizioa genukan bezala, haiek ere, ekialde urrun horretan, Txina, Java, India berak, Indonesiako hainbat potentzi. Milaka urtetako itxasketa tradizio bat den oinordekuak zian. Eta urbanetak behatzi urte horietan, adien jakintzak jasoko ditu eta ulertuko ditu. Eta uztartuko ditu elkano gandik jaso zitunari. Hau da, mendebaldeko gure jakintzari uztartuko ditu. Hori izango da soluzioa. Hortik etorrikoa, tornabiaje horren soluzioa. Bueno, besteak beste, Kidoneko agintariakin harremanak sendotuko ditu. Urdaneta ez dakit, hartzaileak, hain handinen. Ardiak zen, ez. Etengabe, bertako izkuntza ikasiko, eta etengabe ikusten dugu Davidera gorteko inguruan. Eta gortian ere, bentudak eta den diputioak, ez da, abek izan berden. Aldietu hona aldien. Etorri diaulea barko batekin, egin ez dator. Ez dator refortzuik, ez dator kainoik, ez dator soldado gehiago. Zein diardo castellanoa baina. Akatu eta putza botaba. Eta ekorreko zentile gorteko goimaiako noble batzuek urdanetari etorreko zeskio izana, Di Andres, hil nahiz baituen. Abek. Eta behar goa sultana da. Eta sultana izan du. Jauna, gu hemen gabe zure alde bizitza emateko. Eta beste, txarri horiek esaten nahi bianaren konta.
Eta horrek zauritu du eben buru. Hau da, ordan eta gortian, edukiko itzi du. Eta horrek atia zabaldu izkilo noski, harremanetarako eta atia zabaldu izkilo bertako jakintzetara iristeko. Eta, zein kasiko ditu? Kasiko bat betikak. Indonesiako navigazio teknikak etengabe dabil bertako itxasontzietan navigatzen. Eta, Panau deitzen dian itxasontzietan, bertako gerrarako eta merkataritzarako erabiltzen itxasontzietan ziren, etengabe. Bere eskuizkuribua da, y cogimos un prao y fuimos y atacamos a los portugueses y no sé qué, no sé cuántos, la puta bestia, etengabe. Hau da, ikasiko bertako navigazio jakin berrekoa. Eta hori, ontzigintzari dago egin da. Hasiera saiatuko dira, ontzia ondoaz saioenean, hasieran erekiko bet ontzi bat. Usten ditzitzaion. Berehala. Berehala usten ditzitzaion. Gero ondoren erekiko bet beste ontzi bat. Ja bertako, baina esatu bertako artike, bertako zurginekin, eta bar, erekiko duet, eta izango atetik, ba. Portugaldarrek galera bat zeukaten, 40 kamioiko gerrantzi bat zeukaten, ben ontzi horrekin, garaiki itzituzten Portugaldarrak, kendu itzitiko, gerrako barko hori. Osea, hor hasikoa baita ere, hibridazio fenomeno bat izango da gero Galeon de Manilaren ezaugarrietako bat. Berez aurrera ez naiz, hori apunte hori bota izuet, gogoan hartu, gogoan iritsiko gara. Eta baita ere, akatzetari ikasiko du. Beste batzuek iten egin akatzetatik, aurrenekua, zabela, han behar zabela, hainbat saiakera itzitu uretorrean, eta frakasatu ingo. Gero bea Mexikoa juteanean, adibidez, dialogose ingo beste espedizio bat Filipinetara, eta baita ere frakasatu ingo. Hau da, ikustezue, urtietan jardugoak gizon hau ikertzen. Buruketan daun bitartean, eta Mexikon daunean berdin. Jarraitu. Eta urtetako informazio bilketa hori, eta gogoeta hori guztia, eta behar jasun informazio hori guztia, formulatu izateko berdan patxara, nun bilatu dezake, gara hartako olako gizon batek, nun hobeto komento batean baino. Eta lehen esan dizuet, Agustinetan sartu zen. Eta sartu, ez da, Frantzisko tarretan, edo bertatzen, beste dozein orden da. Agustindarretan. Agustindarrak zian gara hartan kosmografiako jakintza gehien ditut ordena. Eta egonaldi hau, konbentuan ingoen egonaldi hau, da, funtsezkoa, urnabiatearen arazoaren formulazio teorikoa beak eraikian izateko. Ze, 1989, ja, hainbat urte berandu dago, ja, gizona, ja, bere urtean, edabia, baina ikusi. Ez, nire baina guztioz. Zena, Felipe Bigarrena, Carlos Imperadoria deitzen, eta Felipe Bigarrenak idatziko dio gutu bat, zanaz, Filipina uarte horiek bere ganatu nahi ditu. Objektitu nahi ditu da, lehen zagoen ditu. Zordan, behin idatziko dio, izan dio delako mundu andon bakarra, guretorri egiten dakina, teoriko bibenekin, urdanetara. Eta idatziko dio konbentua. Eta behar ziko konbentorian. Konbentori gerte, jarrituko Agustinarra izan noski, eta hasikoa Legazpiren espedizioa hartzolatzen. Hemen ja hor bukatuko, asuntua, Legazpiren espedizio hortan, behin egin txezoratuko da. Ungo ja, iritsi hori Manilara sortuko duen,
Legazpi handiatukoa, eta bere urdanetan, San Pedro ontzileakin, abiatukoa bueltan, Filipinenatik, eta hiruhilabateko bidean abiatukoa, hau da, bere formulazio teoriko horren egite praktikoa burutuko du, hain zuzen, 1574, 75 artean. Esan biharra dago, espedizio honen antolaketa, legearen izortan sartu, zer hona etorri elkano itzaitea, bai hau gana nahi duen izan, zer hau guztiak, espiritu hau, jakin nahi hau guztiak, piztuzuna, udanetan izan zen, elkano. Izan zen. Eta berak jarraituko du. Bidea izangoa elkanoren bide berdinak. Ze espedizio hau antolatzeko azkenean ozeanotako atiek zabaldu zituen espedizio hori antolatzeko, elkano eman zituen pauso berdinak, irizpide berdinak markatuko ditu urdanetak Mexikon. Teknologia egokia, Santa Maria la Victoria handia altzan, 350 tona, San Pedro izango ditu 540. Doblea. Haue Mexikon. Ez hemen, Mexikon. Bertako egurrakin. Bertako baritzakin. Gurerantzian, behin itxasbide hori, Galeon de Manila, martxan jartzu benian, hor 200 urtez nabigatu zuen galeoi Indiarana, erekiko dituzten Manilan. Bertako egun tropikalakin, bertako ontzigileekin, eta Europako eta hango ontzigintza teknikak uztartu. Eta zezango zuen tripulazio egokilei dagokionez. Zein izendatu zuen espediziotako buru, kapitan general, Legazpi. Mexiko ja jubilautu izan Zumarraga parientia, erdi pariente, erdi laun urdanetatarrakei, ua jarriko duen kapitan general, eta espedizioaren irurena, espedizio hortan jokoian, irurena izango ean Gipuzkoara. Mexikon zeuden Gipuzkoara. Ez eozein, ez, eta. Elkanoren irizpide berdinekin antolatuko du, eta azkenean urdaneta izangoa bukaera emango joan. Nik uste eta gauzala, bai, elkarri eta argaztu eta eta oso Ordiziko udaletxian dakaen, erdi abandonatuta dakaen margolan bat. Eta baita ere, museora eraman da ikusi nire zuen. Eta, beste gabe, eskerrik asko, eta bueno, galderan zerbait izan egon nahi zuen, gotxenak zuen dukere. Horre ez dugu. Baduga mikrofono bai. Pero, xai, Bueno, gustatu zaidan, irisintzaia. Bukaeraren kololario hori, elkanoren herentzia planetaren eskuan intelektualak. Egiladek, Urbanetak bere diario hortan la voluntad del Elcano era ir a la hermandad, participar Japón. Eta zer da, garai hartako geopolitika osoa, geopolitika esate baterako bi erresuma eta bere imperioa eraikitzen denean, ezegarren Espainian hau, eraztela eta
lehenengo globalizazioaren lehenengo borroka egiten da. Botere hori nagusitzeko batina edo besteena ematen dute munduaren beste kulturek. Eta irakurketa hortan, horretan, tornaviajea, bizibide hori, buruketara eritxe zenean, zinean, eta han egon zen urte horietan oso ondo zertu. Ego badek zer bat, testimonio bat, dokumento bat, Japoko ez anonimoena eta letra zaztar bat egin dibertzen. Eta esan die urraletan hau izan, bestiatu uste. Baina han ja esaten dik, buruketatik dan, bidea, Japongo bidea, eta Elkanoren bigarren espedizioa, urtera horretik, koliniatik gartentzia, lehenengo bidea desartatu zuen, Gomez, bere itxasortziakin, Magallanezen hiloba kenduzian, eta beha hartu dontzila, eta ezin zule itzuli, itxasartzetik, eta itzuli guan, eta koliniatik ateatzen dek, saltze zio gerreriari, traidor, zela, karitzen zuzien. Hasi da, baina askatua, eta konbentzitu ziren, espedizio bat antolatzea, baina paso da egin doiz. Hoy nola da gure Trump, eta nahi du lekuan, nahi du egiten, eta iken dute jarri, eta gerra sortu, eta bainentzak izakari, eta adibenean, hauzu zaitu, Groenlandia, esartea, bilatu nahi zutela, pasoaren noroizte, baina zeharako, Japoneako. Eta oain, ezak nahi, Groenlandia hartu bere erreserba mineralena, eta aldi berean, pasabide hori irekikotzeko esperantza dagoen natu zeharako. Klimatologiaren aldaketa gatik, eta orduan, Elkanoren nahia, Japone hartuteko hotek, segurazko, idea ere anegizenean, ikutsi zian, baita merkatua, sekaren merkatu hori txinatik, espezie, eta hori guztia, Txina eta Japon zirela, eta hori guztia, ordaletari zubizioa, bere bidaia, kasu. Eta, nire urtez, pertsonai gaudienak, talarri egin ditxunak, dia noski, eta gero zakin duzio, ondo bete dut ostia. Mila eskaz. Azkenean, duri da, ekialde hortatik izteziak gauzagitzen bakarrik espeziak aitatu ditugu, eta gauza, iztezian, zeta, iztezan jadea, iztezan porzelana, hau da, Txinan, ekoiztezian beste produktu batzuek, beste inon mueble lakatuak. Hainbat goi mailako kalitatezko produktu, hemen mendebaldean haren ekoizteko gaitasunik ez zutena, eta kriston balinu. Eta duri gabe, demandaren pipango. Azkenean, antio hori zabaltzia da, indonesia batia, baina bitare, zagoen duke, ekialde hori hostilaren atiak zabaltzeko mogu da. Gero, azkenean, urdanetan lortuko duna Filipinako atiaren. Filipina azkenean, Filipinak bihurtukoa, aurrerantzian bihurtukoa, Txinako ate nagusikiena guri dagokionez bihurtuko da Filipinaz. Eta bi imperioen artean, hain zuzen, jagote horietan, irurogei garen marka da, irurogei marka da hortan daudekoia siriarrak eta topatu dituzte, Otozin eta bat, bi imperio horiek, Txinako imperioa eta Espainiako imperioak, bihurtuko dira bi imperio alkarren. Binomio bat, zatu dute, eta mendetan maten dugu zergatik, Txinoek bertzuten produktu nagusiak zidarazko. Eta onartuko dituten
ideia produktu bakarra ziliarra izango da. Eta Espainiak zeozer balimozak mugari zan ziliarra. Eta gaur egun ikerketa egin da munduan zehar banatzen ziliar hori, hau da, beste potentzi batzuek eta ere, Espainiarren gandik, potentzi Europarre, lortzen zuten ziliar hori, azkenean, golaro gehi dukatzen Txina. Tea eroste zutelako, edo zeta eroste zutelako, edo dana da. Batzuk ziliarratea, bestiak jaso. Mundu horren, 3 mendez indarriak nongoan mundu horren, 19. mendean hausiko da mundu hori, 19. mendean hausiko da, mundu horren eraikuntza, neurri handi bat, benetik eraikuntza politikoa, bai eraikuntza teknikoa, nautikoa, bi gizona den eskudua, Elkano, eta urdanetaren dudia. Bai, han mikrofonoa, bai. Bi galdera simple, bat, gaurkoak igual zeharkakoa da, baina, lehenengo espedizioen erabilitako Victoria itxasontzia azken nun egin zuten zarautzen ondatu Euskal Herria. Bigarrena, hemen goiendako Elkano hausuarekin zer lotura zuen Juan Sebastián Elkano, badakigu, bera etona zen, bere birra etona zen horkoa. Behar ez dut lagun, ez da dutu hortan. Zantu lan esateu, eta badakigu baina bere jariote txia zuzula. Bere ainaren txia zana, eta bere aman, bai. Bideak, getegiko bi dorretxe. Badakigu, zintzen. Abizen hori jatorriz Elkano usoko izango zara? Ziurrenik, baina ez dakik noiz, ez dakik. Berriz ere mitua geltzen bali baino, eta jake aurrengo galdera igual pixat hortian zikuan, hemen mito horren alde egiteguena, alegia, untzi hori Zaustorra lanaren mituaren alde egitegutenak, hori handan ezabaldu dutenak mituaren erdila bat zeuden. Eta nire kontatu bizuek, nire itxian, zeri ez hortik. Eta nire itxian, nire amonak eta bere izpazarrak eta goen bizibali 120 urte izango dituzketenak, alegia, nire ziar nire jarritakoak. Haien kontatutakoak. Haien kontatutakoak zan, bai, Victoria ontzila zautzen dindakoa zala, nago beha zauztarra zuen. Ayer esak zuen, Elkano jarri zala, Elkano barrena, haure ginen, o etxien. Ez, Elkano goena, zaren, jarri zala. Elkano goena, zautzen da. Zure guten pasazte, Elkanoko zara, izan fotutu izarrea, Elkanoko plaza, han plaza fotu pasazte, atxera ukarnardian, lurrian, da mugarrian, eta han nima iteru zautzak, eta Elkano goena zauzatu bat. Han jarri horretzak, eta noski, behar zautarra izanik, nun igozu bere ontzila. Hori kontatzeuen, mito hori kontatzeuen, erdila kontatzeuen. Eta baina, importantiena kanpo erretzen. Importantiena elkan da. Elkano gau, zabe, betxe ezek egiten da jenin dixen. Zautar, danak ezatea, erdila bakarika, danak ezatea guazen. Badak nila da, elkan betu dut ontzik, Kurduan jan, kamo behar zego. Badak egin behar testamentu elektronikurak eta egan zala. Oye, kurduan zautan eskuan. Eta gero, gaina, barkua, Elkano barku horren erosketan eta zanik izan. Kontratazio etxiak Kadizen erosizun.
itxasontzi hori. Eta zenei erosi zion itxasontzi hori, zenei ondarrutar batei. Erosi zion. Ondarrutar horrek itxasontzi hori zautzen intzun, biarritzen intzun, o mutrikun intzun, egire esango zuen. Etzi bat portik. Baina, ez egin portik. Gero esan duzu. Mito horrekin gabiltzatena, bandera altzata hemen zauztarrismo, urtezko zauztarrismo txoro baten, bai, oza, egin zauztarrei diretek dautzen eta ulertzen ez behar. Entzimagea da logo da, guazen, abizena maian gainean. Orduan, bandera horrekin gabiltzatena, ez dira konturatzen, gauza batekin. Eta da, urtietan, ukatu izan dala, ukatu da, karo, gure atetik kanpoa pixka behitu behar izatea. Ezin da, behatu munduan, etxetik gerten da, etxe aurreko konbertsazioan esatean gauzeta bakarrik, horre ere ezin da egon, pixka behitu behar da munduan, beste batu ez esate dituen. Eta esatzen dut bezala, magaten ez izan zala mundu dut eman ziola, hori esate duen bezala, askoek eta askoek idatzi duen, eta ez erostinen, ez ingenioak eta historialariak idatzi duen, la victoria, ontzikea, seriaraz. Osea, hante dago, euskal ekarpena gutxitu nahi izan da, Elkano, segundon bat bezala lagata, lehen mailakoa Magallanes zala, eta teknologiare, el mito ese de que era de Faraón, que no hay ni una prueba de que ese barco era de Faraón, esate goie, hori esate dugu bakoitzian, mito hori zauztarra dara esate dugu bakoitzian, bente mito hori alimentatzen dira. Baina hori nago, erten berda, Horrezako konbertsaziotik munduko konbertsaziota. Eta horiek esan dituenak ez dira herriko lau, horiek esan dituenak dira publikazioetan ustez goi mailako jendia. Hauan izenak ez ditu izango, bezala egur retoriko zen. Baina hartu liburuak irakurri eta antopatu dituzue. Uste goi mailako jendiak idatzitako gauza. Negando que la tecnología de la vuelta al mundo fue una tecnología vasca. Y lo digo en castellano porque lo entiende a todo el mundo, porque hola dira ditu. Nahi bostu portazai zautara zan, getegarra zan, onungoa zan. Ontzi bat, bere nauzia zan. Ondarutarra, eta ondarutar hori zautzan etorri zan, gara jartan, itxasontzi hori egitea, ez dakit. Hori ez dakit. Ulertzen, hainbestean ez dakit. Ni, eta ja, hori guka eramateko, baitare, ni dakiten gauza bakarra da, zautzen, amazazpigaren mendea zieran, hau da, egun urte beranduo, tipo batek idatzizun, zosko histori bat, por cierto, argitaratu dute da ona. Baitare, elitzaren txarra alago batean argitaratuko bali. Edizio kritiko bat aterako baden du, historia horrein. Hau da, amazazpigaren mendea zierako, zosko historia bat idatzizun pertsona bat. Bueno, liburu hortan, eta dugu da, amazazpigaren mendeko historia. Bere helburua ez dakit, ze artxibo pajunta dokumentazioa behituta, ez, helburua da, zautza, zautza da, bestiak beste liburu hortan bukatu, perletako bat, izan horrek, esateu, el primer español que fue a Terranova, era mi abuelo, zauztarra. El primer español que fue a Terranova era uno de ellos. Zuek pentsatuko ezue, por cierto, tipo horrek, bere liburu horretan, jartzeu, lista bat, zautzen eraikidean itxasontzi haundi jen lista bat. Jartzeu. Galeón San Francisco, Galeón Santa María de Palau, Galeón tal, Galeón cual, lista bat. Por cierto,
lista hortan, aipatzen aurreko aurreko barkua, da 1515an eraikitzean itsasontzi bat Victoria duen izena, hain zuzen. Baina, Elkanoren barko hori baino, 4 aldiz handiagoa da. Bueno, hor da beste problema. Orduan, goitzen gauzak esatea. Tipo hori, porque iturri hori erabiltzen dugu, iturri bezala, nahi deuna justifikatzeko, esateko, hau Victoria hau, ez da Elkanoren. Tipo hori esaten nahi dana, bere aitona izan zala, el primer español terrano gara funtzona. Sorpresa minimo adeuki galu, barko hori izan zala, Elkano beragizuna mundu eguelte emateko, zure ustezue jarriko lukela, o ez zukela jarriko, galdera. Guazen iturriak kritikoki irakurtzea, eta ez konbenitzen duzera. Herria pustutzen aidanak, eozein aitzaki bideatuko bere herria pustutzeko. Eta Matías Echeveste, Santur bezala sala, el primer español que llegó a Terranova, pues te puedes imaginar que si hubiera tenido la mínima esto de que el barco del Elcano, el barco que dio la primera vuelta al mundo, por cierto, si eso es, la palabra lo dio el viento. Bidea 671an, izakeen Elkano izan zara mundu eguelte eman zitula. Baina barkoan izena ere bazekien. Hor, barkoan izena. Zuen guztezue, zauzkuzure, elukela jarriko. Ez du jarri. Horrak zuen. Horrela genitz ezaten, itxastontzi hori, nire zaten nungoa da, bere dauz dugu barruntara zan. Nun ere ikizun, ez dakit. Baina, egineko egunien ezin da ez da. Ze argumento negatiboak, beste argumento positiboak, bezalako indartzuak. Baina, esan dizkizuetan, datu horiek kontuen izan da, harritzezai, itxasontzi hori, zautzen eraikila izatea. Ya